izan da kriston esperientzia. Nik uste izan da eukideun preparaketa guztia, pasadeun esperientzia denok elkarrekin, kriston esperientzia izan dela, azte zina bezala esango nuke. Eta kriston pila ikasi du bai preparaketan eta bai txapelketa bertan. Badidez, lanbide heziketan nahi pasatitzaitena da, iapenketa oso garbi neuken ikasi nahi nula, eta beti esatzitean ikasle ona nitzelako, batxierra juteko edo, baina nik gurasokin hitzein nun eta erabaki nun lanbide heziketa da hartzea, jake oso argi neuken ze ikasi, eta orduan nik gomendatuko nuke argi balin baukezu eta gustoko balin badezu, nik bai gomendatuko nuke.